Ongi etorri Kifisfly kanalera. Oraingo bideo honetan egingo duguna da masarekin unitate aldaketak. Bi modutara egingo dugu. Lehenengo moduan ez ditugu bihurketa faktoreak erabiliko eta bigarren moduan erakutsiko dizuet zelan egiten den bihurketa faktorekin. Orduan, lehenengo eta behin fijatuko gara masaren unitate eskala horretan, ezta? Hemen daukagu tona, bai, gero kilogramo, hektogramo, dekagramo, gramo, desigramo, zentigramo eta miligramo. Orduan, gogoratu behar duguna da, unitate batetik bestera pasatzeko, kilogramotik hasten garenean, izango dela bideramar ala zatiamar egitea. Bai? Baina tona badaukagu, tona pasatzeko kilogramotara egin behar dugu bidermila. Hau da, tona bat, mila kilo izango dira. Bai? Edo kilogramoa tonara pasatzeko ba, zati mila, bai? Kontrakoa. Bueno, basiko gara, hemen dauzkagun unitate aldaketak egiten. Lehenengo kasu honetan esaten digu, 30 kilogramo gramora. Orduan, hemen kilo eta hemen gramo daukagu, ezta? Bueno, bai, jakin behar duguna da, zenbat salto egiten diren. Kasu honetan, bideramar, bideramar, bideramar. Bidermila, hiru salto dira. Jarriko dugu, 30 bider mila. Orain, kalkulagailua erabili gabe ere, oso erraz egin dezakegu hau, ezta? Gogoratzen badugu, ba, hemen izatez, koma imaginario bat izango dugu. Hau da, zenbaki batek begibistaz, hemen bezala, ba, espadigu ematen komarik, 30 adibidez, suposatu behar duguna da, amaieran koma bat izango duela, koma imaginario hori. Bai? Eta, jakin behar duguna da, ba, biderkatzen ari garenean, koma hori eskumara mugitu beharko dugula. Zenbat posizio? Ba, hemen ditugun 0 kopuru honek esango dit. Kasu honetan, 0 ditudanez, koma hori 3 posizio mugitu beharko dut eskumarantza. Hau da, hemen dago koma, orduan hau ezabatu egingo dut, lehenengo posizioa bigarrena eta hirugarrena. Honaino, helduko litzateke. Eta hauek beteko ditugu 0-rekin. Bai? Bale, orduan, honaino heldu da, baina kendu egingo dugu. Zergaitik, ba, hemen ez daukagulako zenbakirik. Hau da, ez daukagu 0 ez den zenbakirik. 1, 2, 3, ez daukagu. Orduan, horrela utziko dugu. Eta, ba, 3 zenbaki ditugunean, ba, puntotxoa jarriko dugu, adierazteko 30.000 izango dela, ezta? 30.000 gramo. Pasagaitezan, B atalera. Kasu honetan egin behar dugu miligramotik gramotara. Hau da, hemen daukagu miligramo eta pasatu behar dugu gramora. Beraz, kokatuko dugu hemen. Eta zenbat salto egin beharko dugu? Bueno, ba, kasu honetan, 1, 2 eta 3 ere bai. Baina, ezkerrera mugitzen ari gara. Hau da, zati hamar. Zati mila, kasu honetan. Orain, zelan egingo dugu hau kalkulagailu barik? Bueno, ba, gogoratu behar dugu hemen ere, koma imaginario bat izango dugula, hemen amaieran. Orduan, koma hau, kasu honetan zatitzen ari garenez, ezkerretara mugitu beharko dugu. Zenbat posizio? 1, 2 eta 3. Hau da, kokatuko dugu berriz ere. Kenduko dugu komatxo hau, hau da, lehenengo posizioa bigarrena eta hirugarrena. Beraz gure koma hemen egongo da. 2,530 edo, jarri dezakegu hemen gainean jarriko dut, 2,53, zez, amaierako 0 horrek ez dugu zertan adierazi behar, ezta? Orduan, 2,53 gramo izango litzateke. Ikusi dezagun urrengoa. Begira, kasu honetan daukagu tona. Gogoratu behar duguna da, tona bat izango direla 1000 kilo. Bai? Kasu honetan, 2 tona baditut, ba, 2 bider 1000 izango litzatek, ez da? Pasatzeko tonatik kilogramotara. Orduan hemen, 2 bider 1000. Hau da, 2000 kilogramo. Adibidez, kotxeen tona kopurua izaten da 1,5, 2 tarte horretan, ez da? Autoek, ba, 1,5 eta 2 tona artean izaten dute normalean.
Eta orain, D atala ikusiko dugu, hemen daukagu dekagramo, 0,75, hementxe, eta pasatu behar dugu miligramotara. Hau da, eskumara mugitzen ari gara. Bidera marre egin beharko dugu. Zenbat aldiz? Ba, kasu honetan, bat, bi, hiru eta lau salto egin beharko ditugu. Orduan izango litzateke bider 10.000. Bai, jarriko dugu hemen. 0,75 bider 10.000. Orduan, kasu honetan, koma badaukagu zenbakian adierazita. Beraz, hemen jarriko dut azpian hobeto ikusteko. Norantza mugituko dut koma hau? Biderkatzen ari garenez, eskumarantza. Zenbat posizio? 4-0 ditudanez, 4 posizio. Hau da, kenduko dut hau, eta hau da, lehenengo posizioa, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Bai? Beraz, aurrean daukagun 0 horrek ez dauka zentzurik, kenduko dugu, koma honaino mugitu dugu, eta gogoratu ba, gero ez baditugu 0 ez diren zenbakirik, kendu egingo dugu koma hori, orduan azken finean zer lortu dugu? Ba, 7.500 miligramo izango direla. Bai, 0,75 dekagramo edo 7.500 miligramo gauza bera da. Bueno, eta beste adibide bat ikusteko, hemen daukagu 20,5 zentigramo kilogramotara. Da, hemendik onaino. Zenbat salto? Bat, bi, iru, lau eta bost. Bai? Zatitzen, zati hamar, zati hamar, zati hamar. Orduan izango da, zati 100.000. Bost zero izango ditugu, ez da? Jarriko dugu, zati 100.000. Beraz, zelan egingo dugu hau? Bueno, ba, kokatuko dugu hemen berriz ere gure zenbakia, eta zatitzen gaudenez, koma mugitu beharko dugu ezkerretara, kenduko dugu komatxo hau, bat, bi, zenbat, 0 ditugu hemen bost, ez da? Orduan, bost posizio, lehenengoa, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, eta bosgarrena. Eta gero hemen, koma jarriko dugu. Orduan, orain, 0 ekin beteko dugu, hemen aurrean ere bai, noski, eta hau izango den baitza, 0,0005 kilogramo. Bueno, ba, hau izan da gure lehenengo modua. Orain ikusiko dugu, adibide batzuk hartuko ditut, egiteko bigarren moduarekin. Hau da, bihurketa faktorea erabiliz. Ikusi dezagun zelan egiten den. Bueno, ba, egin dezagun gure A adibide hori, baina bihurketa faktorekin. Orduan, zelan egiten da? Egin behar duguna da, hemen ematen diguten gure datu hau azpian kokatu berriz ere. Hau da, 30 kilogramo. Orain, biderkatu egin beharko dugu, puntotxo bat jartzen da, edo isa bat, ez da? Baina orain, saiatuko gara erabiltzen puntotxoa, biderketa adierazteko, eta biderkatu behar dugu zatiki batekin. Zatiki hau, hemen jartzen duguna, hau izango da bihurketa faktorea. Zergaitik deitzen da bihurketa faktorea? Lagunduko digulako bihurtzen kilogramoa gramoetara. Bai? Unitate aldaketa hori egiten lagunduko digu. Orduan, hau da bihurketa faktorea. Zer kokatzen dugu ba, zenbakitzailean eta zer izendatzailean? Bueno, ba, orain ikusiko dugu hori da bigarren pausua, ezta? Hau da, kilogramo hau hemen goikaldean badaukat, nik ezabatu nahi dudanez, ze azken finean gramoetara pasatu nahi dut, orduan kilogramo hemen goikaldean badaukagu, hemen izendatzailean azpian kokatuko dut kilogramoa. Ezabatzeko, gero ikusiko dugun bezala. Eta goian jarriko dugu gramoa. Hau da, eskatzen badigute gramoetara pasatzeko, hori da goikaldean kokatuko dudana. Orain, urrengo pausua zein da? Ba, hemen agertzen zaizkidan bi unitateen artean aukeratu behar dut handiena dena. Hau da, eskalan lehenago dator kilogramoa gramoa baino, ez da? Orduan, kilogramoa handiagoa denez, berari emango diot bat zenbakia, unitatea. Hemen jarriko dut bat kilogramo. Eta orain, geratzen zaidana da, hemen daukagun hau, pentsatu behar dut, kilogramo bat
zenbat gramo izango dira? Badaukagu kilogramo bat hemen, zenbat gramo? Mila gramo. Hemen kokatuko dugu. Bueno, orain, behin hau eginda, kalkulo matematikoa egin beharko dugu, ezta? Hemen daukagu zenbaki bat bider zatiki bat. Izatez, hau ere zatiki bezala jarri dezakegu. Ze gogoratu, edozein zenbaki zati bat, zenbaki bera izaten jarraitzen du. Hau da, adibidez, bi zati bat, bi izango da, bost zati bat, bost izango da, bai? Hau da, hogeita hamar zati bat, hogeita hamar izaten jarraituko du. Orduan, zelan egiten da bi zatikien arteko biderketa hori? Bueno, ba oso erraz. Hemen jarriko dugu, hemen dugu marratxo hau luzatu egin dezakegu guztiarentzat, eta goikaldean daudenak biderkatzen egongo dira euren artean, eta bekaldekoak ere bai biderkatzen. Bai? Zer gertatzen da? Ba, goikaldekoak zati bekaldekoak izango ditu dela, ezta? Horregatik jarri dugu hemen marra luze hori. Hau da, goikaldean 30 bider 1000 eta azpian bat bider bat. Hau da, azken finean bat, ezta? Bale, orduan, egin behar dudana da, 30 bider 1000 zati bat. Hau da, 30 mila. Bai? Eta ze unitate jarriko dut? Bueno, ba begira, esan dugu kilogramoa goian badago, azpian jarriko dudala, ezabatzeko, segongo dira zatitzen. Gogoratu, bai? Zer gertatzen da egiten dugunean bi zati bi kontrako aldean daudela? Ba, ezabatu egiten direla, ezta? Simplifikatu egiten direla. Orduan, hau honekin badoa, eta zer geratuko zaigu? Gram. Bale? Horraitik jarri dugu kilogramoa kontrako aldean ezabatzeko eta azkenean geratzeko eskatzen digun unitatera pasatzea. Pasatzeko, ez da? Orduan, hemen gramo jarriko dugu. Hasieran errezago egingo zaizuen lehenengo modua. Bai? Baina izatez beti dira pausu berberak, orain ikusiko dugun bezala. Zer gertatzen da? Ba, unitate zailagoak agertzen zaizkigunean, edo bi hiru unitaterekin zenbaki bat, kasu horretan, adibidez, abiadura badaukagu, ez dakiz zenbat metro segundo, edo dentsitatea kilogramo zentimetro kubiko eta horrelakoak, ba, egin beharrean lehenengo moduarekin, egiten dugu bihurketa faktorekin. Eta ikusiko dugu ze erraza den eta kalkulo bakar bat eginez lortuko dugu emaitza. Ikusi dezagun. Begira, lehenengo errezak diren hauekin hasiko gara eta gero, ba, sartuko ditugu bi unitaterekin eta horrela. Orduan, 2510 miligramo gramoetara. Kokatuko dut azpian berriz ere hau. Orain, biderkatzen bihurketa faktorearekin. Eta gogoratu behar duguna da, esan dugun lehenenko pausoa. Hau da, miligramo hau hemen goikaldean badaukat, azpiko aldean kokatuko dut. Horrela, ezabatzeko. Eta azkenean, goian, pasatu nahi dugun unitatea jarriko dugu, gramo. Orain, gogoratu behar dugu, zer datorren lehenago eskalan. Hau da, zein den handiagoa. Gramo ala miligramo. Gramo, ez da? Hemen daukagu gramo, hor miligramo. Orduan, horri emango diot bat zenbakia, unitatea. Eta gero, pentsatu behar dut, gramo bat, zenbat miligramo izango dira? Ba, gramo bat, bideramar, hau da, bider mila, ez da? Mila miligramo izango dira. Eta orain, kalkuloa, hau da, goian daudenak biderkatzen, 2510 bider bat, zati, bai, marratxo hau luzatu egin dezakegu, gogoratu hemen zati bat daukagula, orduan, bean izango dut bat bider mila, hau da, mila jarri dezakegu, ez da? Bai, hau da, azken finean, 2510 zati mila egin behar dugu. Eta orduan, egiten badugu lehenengo modua ikusi dugun bezala, ba izango litzateke koma mugitzea eskerretara, ez da? Hau da, 2,43 gramo. Bai? Hau da, kontrako lekuan egon direnez ezabatu dira unitateak eta gramo lortu dugu emaitza bezala. Ikusi dezagun azken adibidea, kasu honetan
tonak pasatu beharko ditugu kilo, kilogramotara. Vale, azken adibidean orduan ipiniko dugu hemen berriz ere bi tona, bider, bihurketa faktorea. Tona goikaldean daukadanez, ezabatzeko azpialdean jarriko dut, eta goikaldean kilogramo. Zein dator lehenago gure eskalan, zein da handiagoa? Tona, ez da? Orduan, honi emango diot bat zenbakia. Eta orain pentsatuko dut, tona bat, zenbat kilogramo izango dira? Tona batetik kilogramoetara pasatzeko, zer egin behar dut? Bider mila. Hau da, tona bat, mila kilo. Tona hau, tona honekin badoa, eta kilogramotan lortuko dut emaitza. Orain, kalkulo egiteko? Bueno, egin beharko dugu gogoratu hau dela zati bat jartzea bezala, orduan, bi bider mila zati bat. Hau da, 20.000 jarriko dugu zuzenean. Bai, bi bider mila zati bat. 20.000 kilogramo lortuko dugu.